Aurten ere San Tomaseko azoka iritsi da. Egun horretako pertsonaiarik ospetsuena, txerria. Ez, hau ez. Beste zerri hau. San Tomasetan Euskal Herriko kaleak txerritegi bat bezala uzten dituen benetako urde galanta. Lasai, enau lotxatia, Pasa, arriba. Hizkuntza propioa duen animalia puska. Beira, nola esaten duen zure izena. Maitane Etxeberri. Zerriztikina. Nahi, Santo Tomaseko txerria bezala. Eta jakina, azoka egunaren bukaeran zozketa egin behar. Makilek motzen ateatzen duenari tokatuko zaio. Tokatuko zaio etxera eramatea. Kaputza, berriro niri, urtero berdin. Txistorra.